Kaixo, jarraitasuna kasuak ikusten jarraituko dugu. Nik aurreko bideoan esan dizuet matematikoki jakiteko ia funtzio bat jarraia den ala ez, badaudela bi kasu desberdin. Lehenengo kasua da funtzioa razionala denean. Hori ikusi dugu aurreko bideoan. Eta bigarren kasua da funtzioa zatituta dagoenean. Tarteak daude. Orduan oso azkar ikusten da funtzioa zatituta dagoela, ze tarteak agertzen dira. Adibide honetan, lehenengo tartea da menos infinitotik bi punturaino, eta parentesia jartzen dut bi sartuta ez dagoelako, berdintasuna ez dago hemen. Orduan, hemen ez dago berdintasuna, orduan bi ez dago sartuta intervaloan edo tartean. Eta bigarren tartea da bi puntutik infinitoraino. Eta bi puntuan kortzetea jartzen dut bi puntua sartuta dagoelako. Berdintasuna dago hemen. Orduan, bi puntua sartuta dago hemen. Marrazkia egin dizuet, zuek ikusteko marrazkian funtzioa jarraia izango dela, baina guk matematikoki egin behar dugu. Orduan, lehenengo pasua da kalkulatzea funtzioaren balorea justo tartean, bi puntuan. Tartea aldatzen da bi puntuan. Orduan, puntu honetan kalkulatu behar dut funtzioaren balorea. Ordezkatzen dut berdintasuna dagoen lekuan. Orduan, hau da bi bider bi minus bat, hau da 3. Zer egin behar dut bigarren pasuan? Bigarren pasuan kalkulatu behar dut funtzioaren limitea eskumatik eta eskerretik. Orduan, nire tartea aldatzen da bi puntuan. Orduan, kalkulatu behar dut limitea x bi punturaino hurbiltzen denean eskerretik eta limitea x bi punturaino hurbiltzen denean eskumatik. Eskerretik isa izango da bi baino gutxiagokoa. Eta eskuman isa izango da bi baino handiagokoa. Orduan, limitea kalkulatzeko eskerrean ordezkatzen dut lehenengo tartean, isa bi baino gutxiago delako. Orduan, limitea izango da bi plus bat, hau da 3. Limitea eskuman kalkulatu behar badut, ordezkatzen dut isa bi baino handiagoa denean. Orduan, bigarren tartean ordezkatzen dut. Eta hau izango da bi bider bi minus bat, hau da 3. 3 emaitza hauek berdinak direnean, esan aldugu funtzioa jarraia dela. Orduan, bi baino txikiagoko tartean funtzioa da zuzen bat eta jarraia izango da. Bi baino handiagoko tartean funtzioa zuzen bat izango da eta jarraia izango da baita ere. Eta aldatzean, puntu horretan, bi puntuan, matematikoki definizioa aplikatu behar dut. Eta bi pasu hauek egin behar ditugu. Funtzioaren balorea, ordezkatzen dut berdintasuna dagoen lekuan, limitea eskerretik, isa bi baino txikiagoa denean, limitea eskumatik, isa bi baino handiagoa denean, eta ebazpenak edo amaierak berdinak direnean, orduan esan aldugu funtzioa jarraia izango dela. Eta marrazkian, zuek ikusten duzuenez, baita ere funtzioa jarraia dela. Ez dauka jauzirik. Proposatzen dizuet beste ariketa bat, nire ariketa da hau, jartzen dizuet funtzioa eta jartzen dizuet marrazkia. Dirudienez ez da izango jarraia, baina zuek matematikoki esan behar didazue ia jarraia den ala ez. Orduan, pentsatu eta hurrengo bideoan ikusiko dugu zein den bere ebazpena. Eskerrik asko, animo, agur.